Ordubiak eta 49 minutu Eusko Ikaskuntzaren eskutik gaur 21 tartea izango dugu orain kultur leioan. Esan dezagun, Gazte Agora ekimenaren berri emango digutela erreportaje honetan. Gazte Agoraren barruan praktika honen foroa egingo da apirilean eta horretarako jardunbide egokiak aurkezteko deialdia egina du Eusko Ikaskuntzak. Otsailaren 19 bitarteko epea dago jardunbide egokiak aurkezteko. Esan bezala, xehetasun gehiago orain, gaur 21 tartean Irati Azkoren eskutik. Eusko Ikaskuntzaren eskutik Euskadi Irratian, gaur 21. Gazteak eta ekintzaileak dira Gazte Agora ekimeneko parte hartzaileak. Gelditu gabe dabiltza 2018az geroztik Eusko Ikaskuntzako, Nafarroako eta Euskadiko Gazte Kontseiluetako kideak beraien etorkizunaren inguruko kezkak eta galderak plazaratzen lehenengo, jarraian erantzun praktiko eta adostu bat eskaini ahal izateko Euskal Herriko lurralde desberdinetako gazteei. Xalbat Altzugarai, proiektuko kidea. Filosofia parte hartzailea edo olako zerbait deitu, gazte gure artean entzutea, eztabaidatzea eta hitz egitea da proiektu honen helburua ere baita. Hori izan da 3 lurraldeetan egindako foroetan jarraitu dugun bidea. Errealitate desberdinak ezagutu eta partekatzea izan da oinarria, gerora komunean dugun guztia zentratzeko. Ardatz izan dituzten gaiak 4 bloke nagusitan banatzen dira. Hezkuntza, gobernantza, ongizate materiala eta hizkuntza. Ander Bizan, Gazte Lankidetzarako sareko talde eragileko kidea. Gauzatu ditugun ekimenen artean, bilera, elkarrizketa eta hainbat jardunaldi aparte, garatu ditugun 3 topaketa nagusienak izan dira foroa ditugun horiek eta Donostian, Iruñan eta Baionan garatu genituen, eta bertan identifikatu genituen arduratzen dituzten arazo eta erronka komunak, eta baita ere horiei aurre egiteko tresnak. Eta orain iruditzen zaigo badela beste urrats bat emateko unea eta egoeraren diagnosia egitea zarago, proposamenak aurrera eramateko unea dela. Iritzi eta esperientzia arrunt desberdinak egonagatik ere, lan egiteko gogoa eta etorkizunari aurrez aurre begiratzeko grina beraiekin dute. Gazteok iritziz berdinak izan arren, balore batzuk komunean ditugula, balore antzekoak izan ditzakegula, bestearekiko errespetua, aniztasuna balorean jarri beharra, balore feministak, eta orokorrean fokatzeak nahiko antzekoak izaten ari dira, oso errespetuzkoak, nabardurak egon arren noski. Orokorrean erronketan ados gaude, agian jartzen bagara horiek lehentasunaren arabera ordenatzen, ezberdintasunak egon daitezke noski. Tresnetan findu behar dugu, bereziki mugaz gaindikoetan, horietan findu beharra dago, baina orokorrean gogo handiak ikusi ditugu elkarlanerako. Bizi dugun egoerak ordea, proiektua baldintzatu du, tagerien utzi du aurrez ematen ziren hutsuneak eta beharrak larriagotu besterik ez direlagin. Leire Zabala, Gazte Agorako kidea. Izan ere, bagenituen arazoak aldatu baino areagotu egin dira. Adibidez, lana prekarioa bazen, are prekarioagoa bihurtu da, gobernantzarako modu berrien premia handitu egin da, euskararen presentzia handitu beharra inoiz baino nabarmenagoa da, era berean hezkuntza formal eta ez formalaren garrantziarena, eta beraz, geldiarazi baino egoerak proiektua aurrera eramateko moduak beraz matzera behartu gaitu. Eta baita ere gogorarazi digu ze garrantzitsuak diren aurrez aurreko harremanak. Aurrez aurreko harremanak kasu askotan bertan behera geratu dira, eta gazteen arteko saretzea internet bitartez garatu behar izan da. Horrek dituen albo ondorioekin. Hala ere, erronka berriak abian dira. Martxoa bitartean Euskal Lurraldeen baitan garatu diren eta garatzen ari diren gazte praktika honak identifikatzen arituko gara, eta martxotik aurrera praktika honen topaketak gauzatuko ditugu. Bertan eredugarriak diren praktikak azaldu, haien arteko harremanak sortu, eta praktika hon berriei bidea irekitzeko asmoa dugu. Data oraindik ez dugu zehaztu, garaiotan egoera egun batetik bestera izugarri aldalitekeelako. Praktika honen topaketak antolatu bitartean, 2021 urte hasierarekin batera, proiektuaren hurrengo urratsak eta bide orria aurkeztuko dituzte. Urte berriarekin,
Orain arteko ondorioen txostena aurkeztuko dugu, eta aurrera begirako eginkizunak zehatzago azalduko ditugu. Etorkizuna gertakizun dago, eta galderaz josita izaten da askotan, erantzunik gabekoak horietako asko eta asko. Edozein kasutan, gazteen arteko topagunea eta sarea martxan da Gazte Agora proiektuaren baitan, eta bertatik sortutako erreminta eta baliabidekin, gazteek beraiei zuzenki eragiten dieten gaien inguruan, erabaki ahal izango dute, nolabait, etorkizun oparoago bat eraikiz. Eutsi bada, bideari. Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa.